Bigarren kafea. Arratsaldeon, txirrindulariak etxera itzuli dira, eta guk gure eserlekoak berreskuratu ditugu. Aurre ikusi dugu gure entzulek kafea beharko zutela, jai egunak amaitu dira eta. Beraz, geratu zaitezte gurekin, bigarren kafea hartzera. Bai, Julen, bigarren kafea espaldi da daude. Ziurroni bai. I wanna be the one you call when you're in need. I'll be your all. I wanna be the first thing on your mind. And when you need to breathe out. Asteleen itxura du, astearte honek bai. Lanera itzultzea ez da inoiz erraza izaten, baina gaur, apirilaren 11an, are gutxiago. Izan ere, asperraldiarekin harreman estua du gaurko egunak. Izan ere, 1954ko apirilaren 11 historiako egun aspergarriena izan zen. Edo hori dio behintzat William Tunstall Pidow informatikari britainiarrak. 2010ean otu zitzaion jakin egin naitzuela zeintzuk izan ziren historiako 24 ordurik aspergarrienak. Bere buruari hori galdetzeko, aspertuta egongo zen bera ere, ezta? Pentsaba. Horretarako True Knowledge erabili zuen, bere kabuz sortutako web orria, 300 milioi gertaera historiko baino gehiago zituena. Han agertzen ziren historian markatutako milioika gertakari. Hau da, gertaera garrantzitsuak, pertsonak garrantzitsuen jaiotzak, heriotzak, eta algoritmo batzuen bitartez egun bat nabarmen aspergarria izan zen. Tunstall Pidowren arabera, 1954ko apirilaren 11 zen. Igande horretan gertatu zen garrantzizko gauza bakarra, Abdullah Abadar intelektuar turkiarraren jaiotza, Belgikako hauteskunde orokorrak, eta Jack Shufflebotham Inglaterrako hainbat futbol taldetako erdilarioiaren heriotza izan ziren. Ara, futbola. Armada per mafies ambientistes 22 cabrons en la grada, la peña malhumorada, perquè no entra el balonet. La multitud anava al Cir Roma, passió real, fidelitat devota. La soledad no és pla de gust germà, soc gilipollas però no masoca. La multitud el gol i gol tindrà, domini clar del joc i la pilota. I tu has triat l'equip equivocat, sempre perdent dia de la marmota. Egia esan, hauteskundeak eta futbolari baten heriotza, ez dakit, ez dirudi oso egun zirraragarria ez. Ez, Goiuri, baina horrek ez du esan nahi, historiako apirilaren 11 guztiak aspergarriak izan direnik. Guk, 1954koa bakarrik ipatu du eta hori izango zen. Bai, zeren eta beste urteetan egon dira, gertakari garrantzitsuak. Adibidez, 1853ko apirilaren 11an, Argako erregina jaio zen, Remigia Etxarren funambulista Iruñan. 1882an emanaldi gogoan garria eskaini zuen milaka ikusleren aurrean. Iruñeko Kaparrosoko errota parean, Arga ibaia 4 aldiz gurutzatu zuen lurretik 10 metrora zegoen soka baten gainetik, zangoak saskibanatan sartuta zituela. Hori gutxi balitz, igaroaldietako bat begiak itxita egin zuen. Akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herri zerri garoko gara. Izan egin batzuk eta batik denok bat eta batzuk gara honara euskara bat mundu Bihotzeko ekilibristak, zuirenzle optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herri zerri gara.
Eta beste gertakari garrantzitsu bat, normalean legebiltzarretako bilerak aspergarriak izaten dira. Bai, Baina 2000... baina 2013ko apirilaren 11koa berezixeagoa izan zen. Izan ere, Espainiako legebiltzarrean, Eskerra Republikana Kataluniako 3 legebiltzarkide katalanez mintzatzeagatik kalera bota zituzten. diputatek Kataluniako Justizia Auzitegi Nagusiaren azken epaia salatu nahi izan zuten. Horren arabera, ikasle batek hala eskatzen badu, eskolak gaztelaniaz ematera behartzen du Kataluniako gobernua. Ondoren, Sabino Kuadra Amaiurreko diputatuak euskeraz hasi zuen mintzaldia Joan Tardari, hau da Eskerrako diputatuari, elkartasuna agertzeko. Kristiano esaten digute, Euskal Herrian gaudeta zer uste dute. Hablame kristiano esaten digute, Euskal Herrian gaudeta zer uste dute. Sua gure lurra iztea, Euskal gure izatea, zuzenen gedertu untxe, segizagun bidean. Sua gure lurra iztea, Euskal gure izatea, zuzenen gedertu. Eta ERC aipatu dugunez, Oriol Junqueras ere aipatu beharko. Gaurko egunez jaio zen Junqueras, Kataluniar historialari eta politikaria ERC alderdiko presidentea. 2019ko urriak 14ean 13 urteko espetxe zigorra eta 13 urteko inhabilitazioa ezarri zion Espainiako Auzitegi Gorenak. Kataluniako 2017ko urriak bateko erreferendumarengatik. 2021ko ekainaren 23an ateratzen espetxetik beste 8 buruzagi independentistekin batera. Jordi Turull, Raúl Romeva, Joaquín Font eta Josep Rull kontseillarioiak, ANC Kataluniako Biltzar Nazionaleko buruoi Jordi Sánchez eta Omnium Kulturaleko presidente Jordi Cuixart, Carme Forcadell Kataluniako Parlamentuko presidente oia eta Dolors Basa kontseilari oiarekin batera. Eta duela hilabete batzuk, Nazio Batuen erakundeko Nazio Batuen giza eskubideetarako batzordeak ebatzi zuen, Espainiak urratu egin zituela Kataluniako Generalitateko eta Parlamentuko kideen eskubide politikoak 2017ko referenduma antolatzeagatik kargugabetu zituztenean. Beste eskubide urraketa bat tristea da, baina ohitu gara dagoeneko. Esango nuke. Sortutako galerak, gozeta egarria sezinaren galerian. Jariotu arteriak, diruaren arkeriaz, giza eskubideen indarkeriaz. Bidaliaz trumoiak, aurrerakuntzaren izenean, erosotasunean itotzen gaituzte. Askea garela, uste dezagun. Eskubide urraketekin jarraituko dugu. 1938ko apirilaren 11an Iruñako Katatxu tabernako sarekada egin zuten, eta 30 bat lagun atxilotu zituen polizia militar frankistak. Ezkabako gotorlekutik presoei Ipar Euskal Herrira ihes egiten laguntzea egotzi zieten. Horrelako gertakariak entzunda, uste dut, nahiago dudala, 1954ko egun aspergarri ora, Bai dudarik gabe. Egia esan lasaitasuna gutxietxe egiten dugu, baina ze beharrezkoa den, Bai, izango nuke. Horregatik, etor zaitezte gurekin arratsalde bare, lasai eta paketxoa igarotzera. Juan Ignacio Artxogarekin irati filmazariko gara. Asteburuan, Baztan eta Baigorriko nerabeek Amaiurren egingo duten topaketaren inguruan ariko gara Kristina Urrutiarekin eta Vicente Irigoienekin. Eta Ulestiko antzerki topaketan ere sartu irten bat egingo dugu Ander Lipusekin. Apirilak 11 ditu, eta bai, gaur, asteartea da. Zuekin, gure txirrindulari, profesional eta esatari handia, Julen Goikoetxea Orbegozo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ni, Goiuri ez iza handia, hemen gaurkoan, buruz burukoan, Julenekin. Gustora. Ondo moldatuko gara. Zer remedio.
gauzik evidente nahi baino beti. Esan bezala, ongi etorri bigarren kafera. Gure saio txiki honek 500 eta 73 garrena du, apirilak 11 ditu, arratsaldeak 4 eta 21, eta gu, esan bezala bamentxe, bikotean gaurko bigarren kafea hartzeko asmoz, baino dagoeneko txatean jaso ditugu, zuen maite dutak, beraz, ez gara bakarrik sentitzen sekula, ez da? Sekula. Eta ondo baderitzuzu, ni hasiko naiz. Hasi. Maite dutarekin. Ikusi dut eguerdian Twitter sare sozialean, olei egintzi arte abeslari eta musikariak jarri duela lagun txakurra zendu zela atzo. 13 urte elkarrekin egon ondoren, atzo agur esan ziotela. Eta olaia gustoko duzuenok, entzuten dugunok lagun ezagutzen dugu, abesti bat eskaini ziolako diskoan olaiak, entzuten ari garen abesti hau. Zemetik emera, emeki kantari eta ez nuke puskatu nahi. Neren maite duta beraz abestia bera, oso politxeru ditzen zaidalako, eta maite duta eta besarka eta denak bat egingo dute gaur, olaiarentzat, hemendik, gure babesik beroena bidali nahi diogulako. Animo olaia, animo olaiaren familia, eta ziur nago lagunekin igarotako 13 urte horiek zoragarriak izan direla. Hori izan da nire maite duta, eta orain Juleni dagokio. Ni bietatik dakar. Maite dut ezat eta maite dut bat. Enuen gutxiago espero. Ez, normalean 3 izaten gara, eta zuk bakarra bota duzunez, 3 osatzeko, 2 bota behar. Alde batetik, iragan astean Euskal Herriko txirrindulari itzulia izan dugu, eta telebista kate batean, Javier Ares izeneko kazetari, eta kirol kazetari entzutetsuak egiten ditu txirrindularitza kontakizunak, eta entzulei testu inguruan jartzeko esango dugu, aurtengo Euskal Herriko itzulian, Euskal Telebistaren bidez izan dugula, taldeetako zuzendarien mezuak edo entzuteko aukera hau da. Kotxeetatik txirrindulariei ematen zaizkien mezuak txirrindulari, ematen dituzten irrati horietara ematen zaizkien mezuak. Eta Euskal Tele Euskadi taldean, Jorge Azanza zuzendariak, euskaraz eman dizkie mezuak bere txirrindulariei, normala den bezala. Ulertzeko den bezala. Javier Ares kazetariak entzun zuen, mezu horietako bat, eta esan zuen, tira ondo dagoela, horrelako ekarpenak egitea, emankizunei, autoetako mezuak eta entzuteko aukera hori izatea, baina itzulpenak ere beharko liratekela. Euskaraz ez duela, ez dakiela eta beharko liratekela itzulpenak eta ondo dagoela ekarpenak egitea, baina euskara ikasi nahi duen norbaitek interesa, ez da hitzen zitzen nola zen, baina euskara ikasi nahi duen norbait balego edo, norbaitek interesa izango balu edo, harentzat egoki izango da, baina existituko balitz norbait, euskara ikasteko interesa duenik. Gainontzeko entzat, eta gero Javier Aresek Frantziako turra ematen du, eta Frantziako turrean autoetatik mezu guztiak ingelesez, frantsesez, beste hizkuntzetan eta sekula ez diogu entzun. Tira, hori maite dut eza. Eta maite duta da, aste santua iritsi da, eta nire inguruan behintzat, nik oporrik apenas izan dut, egun pare bat izan ditut. Hemen txegontzara eta. Kanpora joateko aukerarik ez du izan, eta ez da kasketa bate, baina maite dut, kanpora joatea kasik ere ez, ematen du obligazio bat dela, jai duzune kanpora joan behar duzu, eta aurten nire inguruan behintzat, jende asko geratu da, eta atsegina izan da. Lana bukatutakoan, kaleratera eta jendearekin egoteko aukera, izan dira urteak, herrian akaso txakurrak eta katuak pertsona baino gehiago izan direnak, aste santutan geratu garenak, eta aste santu honetan nire inguruan jende desente herrian geratu da, eta maite dut, horrelako
ezer ez egiteko egun horietan ere, jende inguruan izatea, eta egunok horrela pasatzea. Ulertzen dut zure maite duta eta ados nago hori gertatu zaidalako, baina ez dut hainbeste maite horren arrazoia. Izan ere nire inguruan arrazoia izan da ekonomikoa. Jendeak ez zuela, Vale, ados. ez almen, edo, Kasu bueno, batzuetan bai. gaitasunik aurreko urteetan edo egindako bidaiak egiteko, edo jaiegunak horrela aprobetxatzeko. Baina, bai, maite dut, zure maite duta. Oso ondo, poste naiz. Batzutan isiltasunak utzi izan daugor, asteko 7 loari 6 gauzor, bizi irauteko baliz litaike iraunkor, bizi irauteko bada zergatik iraunor. Eta gurean da dagoeneko Juanina Zibartxoaga, eta pentsa zenbat denbora daraman gure laborategira etorri gabe, arazoak eduki dituela aurikularrak jantzeko. Arratxaldeon, Juanina Zio! Atxaldeon. Kambia zua eman diezu. Ez duda Bueno, badakizu, beti bezala gertuatu beldurri gabe mikrofonora, ondo jarri, tamainan, nahi duzun bezala, eta nahi duzunerako gu prest zure maite duta entzuteko. Oso ondo, prest nire. Zue, perfecto. Zer maite du Juanina Zibartxoagak? Bueno, nik hemen maite ezaeo. Ara. Esango dut baita, bai. Bai nire ez naizu porretan jun. Ara? Txinguruko sailak eta pixkatxu guntzeko, eta maite ez dena da, sasiak, sasoia baino gehiago diela. Kolore pixkat hartu dezu alare, Zerdi botata eta nahiko agujeta pasata eta alare dana ezin garbitu. Bueno, Zeingo diogu ba. ez dago. Etar taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, ez zerritu aldatzen banaiz. Eta hementxe gure txatean dauden maite dut batzuk irakurriko ditugu, izan ere Gorkak jarri digu berak gaurko maite duta baduela, eta maite dituela eskursio politiak egitea, egun hauetan egon delako Lezotik eta Oiartzungo herria ezagutu duela Twitchlari baten eskutik. Eskerrik asko ilargi jarri du, beraz ilargi pentsatzen dut izango dela Twitchlari hori. Ze politia, horrelako gertuko lekuak ezagutu alizatea eta jaiagunak aprobetxatzea, inguru ezagutzeko. Dena aldatzen da. Eta bide batez, Julen, Gorkak dio, deskantxu gutxi egin duzula. Nahikoa? Bai. Ez dakit aurpegian, igarri dizun edo... Gu bizikletan ez gara ebili, Guk ziklistek egindakoa kontatu egin dugu, Inork ez ezela pentsa hemen Euskal Herriko itzuli egin dugunik, Ez dakoa itxurarik eta arriskurik ere zorretarako. Beraz, guk egin dugu makarra kontatzea izan da. Euskiaren sarea, uda berrian soinekoz, aldatzen da landarea, piztiak iak jezeta, ama mazarrak bisaiz, dena aldatzen da beraz, ez harritu aldatzen banaiz, dena aldatzen da. Maite dutak zuekin elkarbanatu ostean, pres gaude ez da baidarako. Ongitorri, bigarren kafera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
Egunak ondo aprobetxatuta itzuli gara lanera. Ohikoa izaten den bezala, batzuk beste herrialdeak ezagutzera joan dira, eta beste batzuk Euskal Herrian bertan geratu dira, Julenen lagunak bezala. Gure txokoak ezagutzen. Ziur nago gainera, asko, Iratiko oianera joan direla. Euskal Herriko basorik handiena ezagutzera. Eta ziur naiz beste asko zinema aretoetara joan direla. Irati pelikulak ikusgai jarraitzen baitu. Modu batera edo bestera, Iratik gertu izan dugula ezin ukatu. Salmentei dagokionez, historiako euskal pelikularik arrakastatxoena omen da, Paul Urquijoren filma. Badirudi, erdiaroko lehen mende urrenaiek interesekoak ditugula. Eta horretaz hitz egitera dator Juan Ignacio Artxuaga. Juan Ignacio. Artxaldean berriz zen, bueno. Aurreneko hitza, pixkan burua desenkusatzeko. Bai. Agindu bainuen, hitzeman bainuen Irati filma ikusiko nuela. Hori da. Aurri buruz hitz egitera etorri baino lehen. Eta, bueno, kontatu dizuet, pixka bat, sasiak diala eta atzeatu egin dut, eguraldi txar baten zain. Bai, espaldian. Etorri ez da eguraldi txar baten zain, da egunero lanian, eta halako batean atzo, esan, eguraldi honakin, baina jon behar dut ikustea, aginduta daukat, eta orduan, ez pare, sartu nintzen, interneten ikusteko nuntzegoen, eta deskubritu nun, etzegoela euskeraz inon. Ara. Eta esan, noski erderaz ez dut ikusiko, zatik, grazietako bat, omen da, esan didaten, ez, euskera eredua oso berezia, eta fin, kuriosoa jarri dutela, eta horren jakin bine, no? Horren entzun bine, eta, ez naiz ikustera, horregatik, ia noiz ateratzen duten, etxean ikusteko modu noiz jartzen duten. Egia da, zenik gaur goizan begiratu dut, eta bazegoen, Donostiko Antigo Berri aretoan, edo Hurbileko... Eta denetan erderaz. Hurbila deitu egin nun gaina gauza graziosoa gertatu zitzaigan. Zen toki batean jartzen zuen, bertsio originala, erdal azpitituluekin. Baina, gero beste toki batean jartzen zuen erderaz. Orduan, ez pare, esan, deitu ingoet. Deitu nun, eta ate izaiten Andre Erdaldun eta poliki hitz egin nion, nik uste ulertuko zula. Baina, erantzunakin, gehatu nintzen erantzun, ambigu esamarra eman ziten. Esan nion, haizu, Irati filma ikusi nahi dut, eta nola da, euskeraz ala erderaz, eta erantzun ziten. Erdaraz mesedez. Are bere interpretazio egin zuen. Ezer ulertu gabe zegoen, Andrea. Eta erdera zan, eta gero ja bakizu, idei loturaz, oarkabean aterez zitzaion mesedez hori. Ez da, baina, be grazia izan zuen. Amada mageien mari. Bueno, dena den, sasiekin burrukan ebilen bitartean, filma ikusi ez, baina, gaiari buruz gogo eta pare bat egiteko, beta egizan dut. Eta, trailerretan eta publizitatean, eta, inguruan izan dudan informazioa, eta gero ikusi duen jendeari entzun da, eta batekin da bestekin, ez da oso egokia filma ikusi gabe zer esatea, baina... nik ikusi dut, Juan Ignacio. Behintzat, osatuko dugu hemen. Saiatuko naiz txorakeri ondigirik ez esaten, ez da? Horri buruz hitz egiteko aurreneko gauza, definizio bat, euskal mitologia hitz egingo dugu, eta esan behar dugu, konbentzioz, euskal mitologia esaten diogula orain dela 100 urteko baserritarren mitologiari. Berez euskal mitologia izan beharko luke gaurko euskaldunen mitologia, baino ez da. Euskal mitologia esaten dugunean, zentzu horretan erabiliko dugu. Eta orduan, galdera baldin bada izu, eta zen moduz dago, kritikatu egin behar da filma, edo egurtu egin behar da, edo ondo dago, edo gaizki dago, euskal mitologia esaten dugunean, harriko gara beti, duela 100 urteko zeakin. Aurreneko gauza, ze esan behar da, euskal mitologia zer dan, euskal mitologiaren ortodoxia zein dan, euskal mitologiak zer adierazten duen, eta hori dana aintzat hartuta, filma ez da, nola esango genduke, ez du errespetatzen benetan euskal mitologiaren esanaiak eta mamila eta zer dan ez du errespetatzen. Gero ikusiko dugu hori nola baloratu, ez da. Esan nahi dut.
aurreneko gauza filma da epikoa. Bai. Bueno, epika da borrokaren gorazarrean. Bai? Bai, zalantari gabe. Euskal mitologian ez dago borrokaren gorazarrerik. Euskal mitologian dago lanaren gorazarrea. Behin eta berriz, aspertu arte. Askoz divertigarrigoa da borrokaren gorazarrea, batez ere irabazten danean. Bereziki. Eta hori asko gustatzen zaigu, eta bueno, egin horretan, gaurko euskal mitologia dela esan genezake, eta honek argitu egiten du pixka bat zer garen gaur egun, ez da? Eta zeinen urruti gauden herri bezala eta gure herripentsakeran duela 100 urteko baserritar haien gandik. Euskal mitologia egin zuten edo euskal mitologia bildu zen herritar haien gandik, ez da? Haiek epika ez. Ezagutu ere ez. Baina gaur egun, ikusi besterik ez dago, iratik izan duen arrakasta, ikaragarri uste ez zaigu epika. Eta badago arrazoirik, ez dute esaten hori gaizki dagoenik. Izan ere, irabazi dugun gerra bakarra da, nola bat esateko, eta gerra irabazita, estadu bat egiten duzu. Eta da gure irabazitako gerra bakarra eta gure estadu bakarra. Beraz, epika hori gauza kutxon bat bezala begiratzea eta asko gustatzea normala da. Baina, euskal mitologiak lanaren gorazarrea egiten du, ez borrokaren gorazarrerik. Ez da epikoa. Holako ze beste gauza esan genezake. Eta berriz ere, publizitateak, irakurri ditudan gauzak eta. Askotan kritikatzen dudana, kritikatu, ez dut gaizto izan nahi, kritikatu bakarrik, nabarmendu zein dan bere jatorria eta zeinen urrun gauden jatorri horretatik, zuzen interpretatzeko, ez da, baina esaldi hori behin eta berriz errepikatzen da izena duen guztia bada. Eta izena duen guztia bada, esaten da, ez dakit, misterioaren eta filosofi ezkutuaren edo galduaren gailurra balitz bezala, ez da? Paleolitikotik datorkigun zerbait bezala. Hori desmitifikatu beharra dago, zuen baimenaz. Bai, noski. Izena duen guztia bada, horrekin batera, beste esaldi bat esaten da, mito berdinetan, eta da, badirenik ez da sinestu behar, ez direnik ez da esan behar. Bi esaldi horiek, izena duen guztia bada, eta beste hau, lotuta daude. Eta oso modernoak dira biak. Biak dira 17. mendekoak. Eta sortzen dira sorginkeriaren inguruko histeriaren harira. Badirenik. Ez direnik ez da esan behar. Badirenik ez da sinistu behar, eta ez direnik ez da esan behar. Ados. Sorginkeriaren inguruan halako histeria soziala pizten da bere garaian, eta histeria hori pizten da besteak beste apaizek lagunduta. Apaizak beti badakizu, eskerroneko, gero ameketako egitea joan behar, zatezun etxeta, eta orduan publikoaren, entzulegoaren gustoko sermoiak egiten zituen, ez da? Eta hor egon zan, alkarri berotze bat, bai herritar relizkoien artetik, alde batetik, eta apaizak beste aldetik, sorginkeriaren inguruan. Nola, terroreko filmatan bezala, ez da, ize bildurra, baina zenba gustatzen zaiten, ez da? Herri elizkoia, oso bildurzan, sorginen oso bildurzan, horregatik salatzen zituen, hainbeste, zianak eta ez zianak, ez zianak, izan, ez baitzan bat berare. Baina bildur horretan gozatu egitezun baitare, orduan, apaizak elikatu egitezun, gozamen, bildurrezko gozamen hori, eta jode, beti sarmoietan, beti sorginak ora eta sorginak bera eta sorginek egiten zituzten kalteak, eta sorginak nola ezagutu ziteken, sorginak nortzan, eta bueno, bata bestearekin balako histeria bat sortu zuten, ezta? Eta orduan, histeria hori
nolabait apaltzeko, zatik gauza serio jarri zen, gero inkisizioa, eta gero jendea erre, eta bestea, eta, bueno, hau gelditu egin beharra da, eta orduan agindu eman zizaien apaizei, sorginei buruz, ez hitz egiteko. Debekatu egin zizaien apaizei, sorginei buruz hitz egitea. Eta orduan apaizak, pulpitotik, hasi ziren esaten, sorginak ez zirela. Instruzio berria zen, sorginak ez zirela. Baina herria ez zion gustu horrekin. Eta orduan hor sortzen da mito ziklo bat, oso ugarila, berria danez, normala da oso ugarila izatea, askotan bildu dana, eta da norbaitek sorginak badirela ukatu eta gero, etxera bidean gauez sorginak ateratze zaizkio bidea, eta ondo purrukatuta uzten dute. Barra baskeriak egin da. Eta dana mailatuta aliatzen da etxea. Hori askotan bildu izan da. Eta horren moraleja zein da. Badirenik ez da sinistu behar, beraz apaizari kasu egin behar zaio, baina ez direnik ez da esan behar. Ez da esan behar, esaten baldin baduzu, bidera azaltze zaizkizu, eta jipoitu ite zaitu. Horrekin batera, izena duen guztia bada, horri lotze zaio. 17. mendeko gora bera honi. Beraz, naiz eta egia da, hola bere soiltasun abstrakto horretan, maten du Tibeteko Dalai Lamak esan dako otean, ez da? Bueno, Dalai Lama entzazu aipatu bazpare, azken egunetan polemikak inibili da eta. Ara, ez da segitu. Bueno, orduan, hori da beste kontu bat esan daitekena, ez da? Ze gehiago esango genduke, honen inguruan, alare. Olako kritika gehiago egin daitezke. Olako gauza gehiago badaude, egiazkoak ez direnak. Alare, netzako importanteagoa da beste gauza bat esatea. Nik oidanak esaten ditut, baina ez ditut kritika bezala esaten, eta esplikatuko dut zergatik. Nik konparazioa egiten dut pixka bat, irati filma esaten dietenean, Benito Lertxundiren Zuberoako diskarekin. Ara? Ez dakit, zuek gaztegoak zeate eta aukera izan dezue beste kantari batzuk eta beste batzuk ezagutzeko. Gure garaian, Benito Lertxundik Zuberoko kantakin bere diska plazaratu zuenien, guk Zuberoa zanik ia ez genekien. Eta, jakin bagenekien, baina eta Siberuko kantak nolakoak ziren, eta Siberuko kantariak nort ziren, ideik ez genuen, ez da? Orduan, Benitoren kanta horiek entzun da gero, interesa piztu zitzaigun, eta orduan gerora aurkitu gendu, bazala Ramon Martikorena, naiz eta Nafarra den, Siberuko kantak kantatzen dituna, bazala Jean-Michel Bedasagar bat, bazala Robert Larronda buru bat, eta Siberuko kantak kantatzen zituzten beste erabatean. Zeharo beste erabatean. Eta orduan momentu batean, errezio izan zen, jo, Benito, zer da hau? Hau ez da Siberuko kanta. Nio gero pixkat pentsatzen hastezea eta esatezu, Benitok egin du bere diska. Bere interpretazioa. Siberuko kantak bere interpretazioa. Benitok dauka sutondoko goxotasuna ematen duen baritono ahots bat, ez dana bate egokia. Esan nahi dut, saiatu bat zen Jean-Michel Bedasagar bezala kantatzen, desastre bat ateako zen. Eta ez zen Benito izango? Ez da Jean-Michel Bedasagar. Beha da Benito Lertxundik. Eta atea zen oso diska politia. Eta, benetakoa ez da benetakoa, era, estiloa, tonua, ez, baina, azela nahi zuen, zenbat euskaldoni begilak zabaldu zizkigun, eta Siberua deskubritu arazi zigun, ez da? Hori da, beraz, ze epai eman lehike disko horren, xapo. Xapo, takitxo. Eta film honekin, gauza bera gertatzen da. Euskal mitologiaren aldetik, gauza asko ditu ez direnak Euskal mitologiarenak, edo Euskal mitologiatik gaizki hartuta daudenak, nahi dezuen guztia. Baina zenbat jendek ikusi du, zenbat jenderi piztu dio Euskal mitologiaren inguruko interesa, dudari gabe, nik 35 urtetan piztu izan dio dana, baina gehiago, nire azterketa burutsuekin. Orduan, azkenean,
Bakoitzak bere lan egiten du, eta lan hau alde horretatikan lan bikaina da, ez dago besterik esatik. Oso ondo eginda dago, jende izugarria eman du, jende askori interesa piztu dio horren inguruan, eta bueno, gero hoietako batzuk, oain interesa piztu zain hoietako batzuk, iritsiko die, bedaxe agarrezagutzera, eta beste batzuk, ez? Baina, bueno, azkenean, mitologiak bi zati ditu, behin baino gehiagotan esan deula. Mitologia dauka liluraren alderdia, eta dauka mezu ezkutu edo subliminalaren alderdia, ez da. Lilura da ezinbestekoa. Mezu subliminala, aurrena liluratze ez baduzu entzulea, mezu subliminalari ez dio pito kasuik egiten. Orduan, lilura esango genduke, importantena dela eraginkortasunaren aldetik. Gero aztertu dezakezu, zein dan pasatzen den mezua, ni hortan ibiltzen naiz, zein dan pasatzen den mezua. Baina, aurretikan lilura eragiteko gauza espazara, atzeko guztia galduta dago. Tatxatu dezakezu, ez du ezertarako balio. Beraz, lilura gintza, ez da gutxietxi behar, ez da gutxigoik ere, esan ez da autentikoa, lilura gintza oso importantea da, importantena esango nuke, zentzu batean eta aldortatik, xapo, sandakoa. Zure kantaren bat entzun dut, ta horregatik zaitut maitatzen, horregatik bakarrik nauzu. Dauzkagun azkeneko datuen arabera, 5 astetan, Hego Euskal Herrian 105.478 lagunek ikusi dute, irati filma. Guztira, 250, horrelako zezen? Horrelako zerbait bai uste dut. Datuak orain Euskal Herrikoak soilik dauzkat, baina bai beste milaka izan dira. Zenbatek ikusi duen euskeraz eta zenbatek erderaz? Hoi die sekula azaltzez dien datu. Bai. Esango nuke. Horixe ez daukat orain eskura, ez? Baina... Aprobetxatuko ez zineaz ari gerala eta euskeraz kritika txiki bat egiteko. Bota. Bai, atzo irakurri dut, uste berrian zala, Linaresi egindako elkarrizketa bat. Matusalenen garaiezke hoztik, ETB-bin erderaz dabilen tipo bat, ez diotai galdeture egiten euskerari buruz. Ikasi dun, pixkat hitz egiten dun, ikasi behar du jubilatzen danean. Asmori baduen edo. Bai, zerbait, espalego bezala, elkarrizketa euskeraz egiten diote, eta, bueno, bere programa euskeraz egin balu bezala, 35 urtetan. Ez dakit, lotxa ematen digu galdetzea, edo politikoak izuzuna ez da, edo ukitu behazun ikutua emango dio, ez dakit, baina nahi zain normala iruditzen. Ja, ez dakit elkarrizketa berean zen edo ez, baina galdetu zioten baita ere izan direla ez, saiakerak edo saiakera baino gehiago eskaerak, antzeko saio bat euskeraz egitearen inguruan, eta erantzuna ere nahikoa horrela, esaten den bezala, larga botzeko moduko erdi erantzun bat eman zuen, eta ez dakit, alde horretatik, zuk esan duzuna, kaso, ez da zuzena izango Felix Linaresi galdetzea. Zati hori ez duen ikusi. Ez dakit berdina zen, ez dakit berriakoa zen baino, besteren batean, hainbat eman ditu azkeneko egunetan. Hainbat eman ditu eta galdetzen zioten, hori, zergatik horrelako saio bat ez den euskeraz egin, eta erantzuna ere zen, bueno, egin dira saiakera, baina, bueno, horrela, zenez bezala, hori utzipakean ibano hemendik eta. Euskalo. Behin, olako beste bat, sekula inorre galdetzea ausartzea zanagotzen ez, Julian Retegiekin gertatzen zan baitare. Semeak nun bait, ezagit, euskitzek esaten du, ulertzen dula, baina ez dula hitz egiten, eta behin batek galdetu zion aizu, eta semeak nolatan ez daki euskeraz, eta esan zion, bakizu, ama erdalduna data. Eta esan zion, orduan, ama iztaria da. Ausarta eta fina. Bai, oso ona. Hola, nik uste Linaresek olako zehoz, Bueno, Linaresek eta danak, kasu berean daudenak, pixkat, hainbeste lotxa hori galdetzeko, lotxa beste, marraren beste aldean, barko lukenian. Lotxa horrak hasi izateko da, horren inguruan erantzunik ez duenak, berak zen behar luke, baina. Lurrezko
Klasiko jakinduria, jatorrizko bia. Juan Ignaziok esan du lilura beharrezkoa dela, eta ni liluratuta nauka abesti honek 11 minutu erdiko abestia da. Benito Lertxundiren kanta hau. Benito. Kasmatu dituzu kanta eta dantza, klasiko aurrekoare. Beraz, Juan Ignacio, ikusteko aukera balin badaukazu, euskeraz ikusteko aukera balin badaukazu, ikustera joango zara. Espero dut, ez naizela joango, espero dut etxean ikusiko dutela, pasadan denborakin, ez dakit nola izaten dan, zirkuituak nola funtzionatzen duen, baina hor, hilebete batzuk pasatan, ipetxatekeo ja plataformatan, eta jartzen dutela. Bai, momentu honetan, ari dira banatzaile bila Ipar Euskal Herrian eskaini alizateko, hor zirkuito horretan funtzionatzeko Frantziako bi banatzaile bat behar dute, eta horretan ari dira, eta orduan agian oraindik hori, buelta hori egin arte, Ipar Euskal Herrian eskaini nahi dutela esan dute. ETBek parte hartu du produkzioan, beraz, pentsatzen dut ETBek emango dula. Ba, emango du. Noizbait, ez da. Ja, itzeginda dago, zehaztuta dago, ze plataformetan egongo den dorlako horik. Edo ETBen baino lehenago plataformatara pasako dute. Ez dakit, esan, ondo egin nola funtzionatzen duen horrek. Zentratu klasea ingo zuten. Ba, nik ez dakit. Tratua, negoziaketak zertan geratu diren, edo ez dakit, baina bai, zalantzarik gabe ikusteko aukera izango dugu. CD-ak eta egiten dira guendik edo, ja. Ez, Juan Ignacio, DVD-rik ez. DVD-rik ez dakit. Ez, hori ez da iritsiko, ez. Hori ikusiko duzu streaming plataformetan, edo ETB-en, edo... Baina iritsiko da, iritsiko da. Bueno, orain arte, diru kontutaz hitz eginda Euskal filmik arrakastatxuena handia izan da, 2017koa, eta handia iritsi zen zinemaretotan ibili ostean Netflixera uste dut. Hori, nintzen pentsatzen ez, takilan... Eta ETB-erare, bai. Bai, ETB-en eskaini zuten. ETB-en eskaini zuten, bai. Takilan funtzionatzen duen arabera, hori negoziatzeko arma izango da, ez? Hemen funtzionatu egin du beraz, bestela zuk aurretia saltzen baduzu plataformaren batera, gero ez dakizu. Horregatik, eta irati arrakastatxua izaten ari da, bai ikusleen artean eta baita sari banaketetan. Sitxesen irabaztetik etorri zen, eta duela 2 aste Murtzian beste sari bat jasota hueltatu dira etxera. Beraz, zalantzari gabe, Juan Ignacio, etxean Benito bezala sutondoan ikusteko aukera izango duzu, zalantzari gabe. Espero zagon. Cautera, pertsimia kira, ofizialia, berrogei urte ikasten egona. Ba, eskerrik asko, Juan Ignacio, gurera etortzeagatik beste egin. Eskerrik asko zuei, eta aparkatu, hola etorriagatik, baina... Ez. Lanak aurreneko izaten dira, hemen ez dago. Lanaren gorazarrea ez aldu gaipatu. Gonbidatuta zaudete. Sasi artera. Nire sasoia osatzea. Eta gu bagoaz aurrera. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 81.5. Donosti aldea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 81.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 84.6. Naiz irratia. Mio
Hei, popon, hementxe Josh eta Jon. Garbitu belarria, eta gozatu pila-pila. Irratitik munduran, Xatoken Moura. 15 igande iluntzeko 9:00. Xatoken Moura, naiz irratian. Julen. Bai, esango Juri. Abesti proposamen bat nahi dut. Abesti proposamen bat nahi duzu. Bai. Zenbat denbora daukat pentsatzeko? Ez daukazu. Ez daukat denborarik pentsatzeko. Ez. Abesti proposamen bat nahi duzu, begira. Esango dizut abesti bat nahi duzu? Bai. Nil taldea, N-H-I-L. Badakizu gure kolaboratzaile bat Nil taldearen bideoklip batean agertzen dela? Bai, nor? Eske ezakit esan daitekeen. Bale, orduan ez esan. Bueno, esan ingo dizut. Zuk erabaki. Idoia Xerma. Bai? Begira. Hori esan didate behintzat, ez dakite egia den. Bideoklip ikusi daiteke dorendik ez atera. Atera da? Atera da, orduan ikuste izan. Pentsatzen dut. Bueno. Konfirmatuko dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Julen, konturatzerako arratsaldeko 5 dira. Erdia egin dugu. Erdia egin dugu. Eta horrein beste erdia geratzen, data gauza interesgarri egin gainera. Ze azkar pasatzen den denbora. Bueno, beti ez, Aizu, ez zaude gustora? Bai? Ez dut orain momentu honengatik esan. Esan dut, tita batean erdia pasazigula, beste erdia geratzen dela, eta interesgarria dela geratzen dena. Hori bakarrik esan dut. Eta nik esan dizut, ze azkar pasatzen den denbora, eta zu, bueno, ez beti ez. Bostak dira, Bai, egia da. Paso eman barko diogu boletinari. Azken ordua ezagutzera joan barko dugu naiz irratiko estudio zentraletara. Arratsaldeon, Oiane Ozaeta. Arratsaldeon. Arratsaldeko 5 berriak ongetorri boletin informazioa. Arabako auzitegiak bota Euskal Autonomia Erkidegoan aurkitutako ustelkeria sare handienaren arduradun nagusia den Alfredo de Miguelen beste errekurtso bat. Arabako EAJko buruzagi ohiaren defentsak eginiko indultu eskararen aurka agertu zen fiskala joan den asteazkenean. Arabako auzitegiak atzera bota du Alfredo de Miguelen abokatuak aurkeztutako errekurtsoa. Auzitegi gorenaren epaiaren ostean kasuko zigorrak berresten zituen autoaren aurka. Iturri judizialek jakitera eman dutenez. Horrekin Euskal Autonomia Erkidegoan aurkitutako ustelkeria sare handienaren inguruko epaia betearazteko eta kasu honengatik zigortutako 4 kide espetxeratzeko beste urrats bat eman da. Auzitegiak atzera bota du abokatuak aurkeztutako errekurtsoa eta beraz hurrengo urratsa izango da kondena epaia zigorrak betearazteko bulegoari jakinaraztea eta horrek espetxeratzeko agindua emango die abokatuei. Eta Espainiako Auzitegi Gorenak berriz bertan bera utzi du Marisol Iparragirreren beste absoluzio bat. Auzitegi Nazionalak erabakitakoa eta beste epai bat ematea agindu du. 1900
1977an Oviedoko polizia etxe baten aurka egindako atentatu bati buruzko epaia da. Zigor arloko salak Manuel Martzena presidentearen txosten batean onartu egin du fiskaltzak 2021ko urtarriaren 21ean emandako epaiaren aurka jarritako errekurtsoa. Koherentziarik eza antzeman baitu epai horretan. Hori dela eta kasua epaitu zuen auzitegiari agindu dio epai berria eman dezala. Lehen erabakitik kanpo utzi zituen frogak baloratuz. Aipaturiko txostena Guardia Zibilak gertakariei buruz egindakoa da eta bertan Kepa Arrontegik egindako deklarazioa ere ageri da. Izan ere, atentatu batengatik kondenatu zuten Arrontegi bera ere. Eta bukatzeko ikerketa baten arabera pertsona batek 9,8 urtez bideratu beharko luke bere soldata osoa Gipuzkoan 80 metro kuadroko etxebizitza bat ordaintzeko, Bizkaian 9 urtez, Araban 8,8 urtez eta Nafarroan 6 urtez. Espainiako estatuko bataz bestekoa 6,7 urtekoa da. Horrela zehazten du astearte honetan fotokasa higiezinen webguneko eta Infojobs enplegu atariko datuekin idatzitako txosten batean. Txosten horretan kalkulatzen da pertsona batek zenbat denbora beharko lukeen etxebizitza bat ordaintzeko, soldata osoa horretara erabiliko balu. Langilearen eremu geografikoa Espainiako estatua da oroar eta 80 metro kuadroko etxebizitza bat hartu du oinarritzat. Datu batzuk probintziaka ematen ditu eta beste batzuk autonomia erkidegoka. Hego Euskal Herrian Gipuzkoa dago gorengo postuan, pertsona batek 9,8 urtez erabili beharko lukelako bere soldata etxe horretara ordaindu ahal izateko. Eta hori herrialde osoaren bataz bestekoa da, baina Donostian prezioa bikoitza izan daiteke astearte honetan El Diario Basko egunkariak argitaratutako erreportaje baten arabera. Arratsaldeko 6etan bueltatuko gara informazioaren ariaren 3. edizioarekin. Ondo izan, gero arte. Eskerrik asko Oiane Ozaeta, gu bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez dut inoiz ukatuko zer den onaino ekarri nauena. Ez dut inoiz duko nor zen hain gerutzan ninduena. Ostatu zar baten sokoetan ikusten hazia akeratu. Lehendik ere baden harreman bat sendotzeko helburuarekin antolatu dute, heldu den astebururako, Baztango eta Baigorriko gazteak elkartuko dituen topaketa. Nor bizi da izpegiren bertzealdean, galdera egin dute, atzoko gaurko eta biharko sareak jarri dute ekimenaren izenburu modura, eta ostiraletik igandera Amaiurko aterpetxean elkartuko dira. Mendimartxak, dokumentalen proiekzioak, ginkanak, jolasak, askotariko jarduerez gozatzeko aukera izango dute ekimenean parte hartzera animatu diren gazteek. Eta nien kondena amaigabea Bi ibarretan dauden herrien ekimenez antolatu da topaketa, eta herri bakarreko ordezkariak soilik gonbidatzea itxusi eruditu zaigunez, bigarren kafean ditugu, Kristina Urrutia, Baztango udaleko euskara teknikaria, eta Bixente Irigarai, Baigorriko teknikaria. Lehenik eta bain, arratsaldeon, Kristina? Orain bai, arratsaldeon, Kristina. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Bixente. Bai, arratsaldeon. Bueno, lehen bizi galdera bana egingo dizuet. Kristina, nor bizi da izpegiren bertzealdean? Bueno, ni orain ezagutuko ditut batzuk, oraindik ezagutzeke. Bueno, beti dago horixen ez, muga horren inguru horretan beti izan da joera bat joan etorrikoa eta kasontan Baztanek badu lotura handia inguruarekin, eta kasontan Baigorri dugu hortxe beste alde hortan, zuk aipatu duzun gizan, lehendik ere bazen harreman bat, harreman horri
segida ematean nahi izan da. Berriz berreskuratu, sendotu, eta etorkizunera begira jarraibide izan dezaten. Eta kasu honetan, baigorriarrak, dezente dira horiek ere, baina gazteengan jarri dugu fokoa, eta baigorriko gazteak ezagutu nahi ditugu bastandi begiratuta. Eta Bixente, zuri ere galdera beda, nor bizi da, ezpegiren bertze aldean? Orain ikusiko dugu. Ez, guk baitugu deia hemen batzuk bastanekoekin, sustut kultura eta bestaren inguruan, Nafajoren egunera etortzen dira batzuk, eta gu bagoaz zarat bastanaren biltzajerat lan egitera eta beste egitera. Eta hori, orain arte batez ere kultura eta ekitaldien inguruan ezagutu ditugu bestaldekoak, eta badira ere batzuk, bastaneko batzuk etortzen direnak onarat lan egitera. Ere, baigo jira. Eta orain ikusiko gazteekin, aheman behi batzuk sortzen diren. Kristina, zuk berreskuratu hitza erabili duzu, aipatu duzu, hor urteak atzera eginda, izan direla harremanak, irakurri dugu hor begira aritu garenean, garai bateko kontrabandoak, eta bestelakoak ere bai. Berreskuratu horrek zer esan nahi du, azken urteetan edo somatu dela joera bat harreman horiek galdu ez dugu esan dugu, baino ahuldu direna edo? Bai, hori da, galdu ezera bat. Horrentzen, Bixentek aipatu ditun bi ekitaldi horiek badutelako oraindik segida eta lotura, eta beraz, uztailean bazandarren biltzarrerat etorriko dira, eta aldiz orain aprilien 30ean baigorrera joateko parada bada, Nafarroaren egunean, baina ahuldu bai, garai batean askoz ere harreman sendoago zen ekonomikoki, sozioekonomikoki, baina batez ere landa garapenari lotuak, nekazaritzari lotuak, eta askoz ere atzerago, gibelerago jo ezkero kontrabandoa eta gerra garaian, eta handik onuntza etorritakoak bizitzera, eta gerran iesian ibilitakoak, eta beraz, harremana izan da, baina, bizimodu aldatzen deneinean ere, nekazaritzak ere behera egin du beste modu batean ditugu orain bizi moduak eta harreman hori ahultzen joan da, behar bada, horrela esan genezake, eta beraz, berreskuratu nahi dugu, hortxe ondoan ditugulako azkenean, ez? Ordu erdiren buruan, hortxe da ondoko herria. Eta askotan, beste leku batzutara mugitzen gara, bide luzeagoak eta eginez, eta ordu erdien buruan dugun herria, behar bada ez diogu igual besteko segiderik eman, eta orain hortaz genion berreskuratu nahi genukela, izan baden, edo izan den harreman horri euste aldera berriz ere. Eta Bixente, gazteen inguruan antolatu duzue topaketa hau, garbi dagoena da, aurrera begira harreman hauek sendotu eta harreman hauei modu sendoan eutxiko baldin bazaie, gazteekin hori lantzea dela garrantzitsua. Bai, hori da. Gazteekin lantzea erabaki da justuki haiek direlako pixka bat etorkizuna, eta pentsatzen dugu ere, gaztetatik usatzen bagira, doitzen bagira bastanera joaitea, berdin gero naturalago izanen dela. Eta Kristinak egiten duen bezala, distantzian guretzat bastar erratzu urbilago da, Baiona baino adibidez, baina Baionara joaiteko ohitura handiagoa dugu. Eta beraz, denboran nahiago dugu hemen iparraldera buruz edo kostaldera buruz joan, alta besteak ondoan ditugu, eta ez dakit, mendia edo muga hori sobera sartua dugu buruan, eta gero horrek oztopatzen gaitu edo ara joaiteko. Kristina, pentsatzen dut, Ibarretako gazteekin tonpaketa antolatzeko, aztertuko zen dutela, ez? Bai, baztangoek baigorrikoa nola diren, eta baigorrikoek ere baztangoak nola diren, ez dakit, gazteak nola diren, ze ohitura dituzte, nola jokatzen dutenaren artean, aipatzen ari garen ditxosozko muga horren bi aldetara, soslai edo profil ezberdinak topatu dituzue? Ezberdinak dira, baztango eta baigorriko gazteak, zuzen galdetuta. Ez da, ohitura ezberdinak bai izanen dituzte, segurazki, inguruneak ala markatuta edo. Baina, lehenbizi aipatu nahi nuke gazteengan fokoa jarri dugu, eta bereziki Bixentek ekarri zuen, baigorriko herriko etxeak egin zuen proposamena baztango udalari, eta Bixentek zuen gogoan edo arek zuen nahi hori gazteak hartu behar genituela, eta berak hor momentuetan aipatu den gizan, orain adin honetakoei eman bidea, erakutsi, jarri oinarri bat, eta mendik urte batzuetara, horrazten direnean jan erabezaroa
pasatxe edo, bueno, hor direnean, eta parrandarako eta azten direnean. Hori da. Beste urte batzuetako, ohitura izan dezaten, ondoko herrira etorri eta hemengoak ara edo handiko nuntza bil daitezen. Eta horregatik izan zen gazteengan eta bereziki espreski adin hau, bueno, kasu honetan, bastandarrak dira DBH bat bita iru, lehenengo bigarren da hirugarren mailako gazteak, eta aldiz Baigorrin, adin bat, urte bat gaztegoak ere bai, 11 urtegoak ere bai, han badirelako ja kolegioan daudenak, eta hor adibidez, ja da, ezberdintasun hori ikusi dugu. Bueno, jarri dugu adin bat, muga bat, eta, bueno, Nafarroan, Baztan emeintzat, ja, instituto garaia da, baina ez dute adin guztiek bat egiten, Baigorrin kolegioan direlako. Gero ezberdinak izanen diren, segura aski izanen dituzte gustu berdintxuan zeran ikuste dut, ez? Ez dakit musikaldetik, edo izango dituzte, edo mugikorra dela eta izango dituzte gustuak eta berdintxu aldera, baina segura aski beste ezberdintasun batzuk ere izanen dituzte. Eta bueno, besteak beste, gure nahia da harremanak sendotzea esaten ari gara, baina horien azpi helburu batzuk ere baditugu, eta horietako bat, nik bereziki gure zerbitzutik, Euskara zerbitzutik ari behin ni udalean, eta gure zerbitzutik Euskararen inguruan egin nuke. Eta bi ibarretako gazteeko hor ditezela, eurek komunian dutena, bat egiten dutena hizkuntza da, batetik, euskera dute, baina batek badu Nafarroko baztanera, eta besteak badu beste Nafarroko, Baigorriko hizkera, eta euskalkiak ezagutaraz dizaten nahi genuke, eta entzun dezaten batak bestearena, eta aberastu dezagun, ez? Gure euskera hori ondokoarena ere entzunez eta ikasiz. Eta hori adibidez, ezberdintasun hori izan dute, seguraski. Belarri jarri beharko duten fin, batak besterena ikasteko. Ziur baiet. Vicente, Kristinak esan digu, zuri bururatu zitzaizula, edo zure egonezin batetik edo sortu zela, gai hau lantzeko ideia konta eguzu, nondik etorri zitzaizun egonezin hori edo ideia hori? Bada espaldi, beti aipatu dela biegien artean, berdirela gauzak antolatu, egiten dira aipatu ditudanako arte, baina Erriko Etxek ere bazuten hori Joseba Otondoa Baztango alkate da uzapez pasa zelarik ere jantzuen, etorri zen unara aheman bat sortzeko nahiarekin, baina gero konkretuki zer egin beti zaila da, eta hor, hola etorri da ideia gauza konkretu bat egitekotan, hasgiten xumeki, eta hori adintarte bat definitu, eta horrekin entxa egiten, eta hori nik proposatu nuen horretako 11-15 urte artekoak hartzea, eta justuki, Kristinak egiten zuen bezala, 11-15 urtean sustatzen badugu aheman hori, gero 15 urtetatik goiti hasiko dira ateratzen haien kabuz, eta beraz gurutzatzeko parada ukanen dute. Egin baginuen hori tikiagoekin, ez dakit nik 8-10 urteen artean, gero 10 urtetatik 15 urtetara elgar galduko zuten, eta ahemana enustez etenen zen. Baina hor, bederen 15 urte artea txikiz ahemana, gero haiek bideratzeko manera ukanen dute. Eta Vicente, behin proposamena luzatuta, gaztei edo nerabei hau azaldu diezuenean, zer moduzko harrera izan du? Nola hartu dute horrelako topaketa bat egiteko proposamena? Ideia ona zela eta atera dute, gero hemen jaren dute, denbora gehiago eman duela izenen hartzeko. Beti eganien Baztaneko azken egunak arte baginituen bat, bi edo 3 pertsona, eganien etorriko da, ikusiko zuen, eta azkena etorri da, kasiko gehi bat gira, baina azken momentuan ukan ditugu izenak, eta behar izan da pixka bat gurasoekin ahemanetan txartu zuzenki, ustez Baztanen ez dute arazo hori ukan. Baina gero populakuntza mailan ez gira berkopuruetan, guk baditugu 60 gazte baino gutxiago, eta Baztanen 250 pasa. Eta beraz, hori, eunekoan etzen gauza berdina, baina gero motibatuak dira, horretortzen direnak hasteko aipatzen dute, eta baina ustez bada motivazioa, eta ajera ona proiektu horrekiko, eta erabaki dugu ere berdin bideratzea urte bukaeran beste egonaldia. Uste dut, Vicente aipatu duzuna, azken orduan izena emate hori, mugak egon edo ez egon leku batean bestean edo gaia dena delako izan, leku guztietan berdin gertatzen dela, ez dut uste Baigorriko kontua bakarri denik, Posible da, baina guk badugu, hori, ez augerri hori.
hala ere hori egin du segurazki azpimarra hori gure pozerako edo sorpresarako bastanen lehenbiziko egunean joan ginen institutora azaltzera eta Euskorria banatzera eta hasi zen lehenbiziko egunetik jendea oraintxe izen emateare iriki gabe genuela ja deitzen eta izen ematen. Eta sekulako zerrenda osatu genuen, egun gutxiren buruan ja baginitun 30 bat edo izen emate, eta hortaz bai gorrin azken egunean. Egin dela, baina olakoak izaten dira maiz beste dozein jarduretan ere. Hemen poza hundiz, gogo bizizi izanen dira gazte hauek, eta bai, segidan izan dute baiet. Eta hor ere, Kristina, horrelako erantzuna jasota, ikusiko da ez, eta norberak esango du, joño, asmatu dugu. Bai, eta egia da poza hundia eman zigula, batetik forma eman genion momentutik, eta bigarren momentua izan zen izen emateak arrakastatua izan zenean. Hor pentsatu genuen, asmatu dugu edo bada nahi bat, edo bada honetarako gogo bat edo, eta lehenbizikotan zer egin ezkenekienean, ezkinen oso garbi, nola bildu eta nola pasa egun bat, beste eta azkenean asteburu osatu, jarduera mordo bat finkatu, eta haien erantzun hona ikusirik, prest daude auzokoak ezagutzeko, elkar ezagutzeko, eta gero horrekin batera antolatu dugu ez bakarrik dena bestagiroan eta elkar ezagutza soilik, beti badira hor lehen euskararen aipatudan gizan beste helburu batzuk ere badira, 2 barretako historia ezagutaraztea, memoria historikoa hori berreskuratzera, aizialdi osasuntzu bat, hor antolatu dugu mendi martxa bat, eta osasuntzu ibilditzezen eta gure inguruak ezagutu ditzaten, eta hor kontrabandoaren eta lekuak izan direnez, hor bada nahiko historia, gero bada digitaldi horretan bukaeran erratzutik abiatu, Amaiurtik erratzura abiatu, eta erratzun bunker bat ikusiko dute, haren inguruko azalpenak emanen dizkiete, eta eraberean asteburuan erakusketa bat izanen dugu, horren inguruan ere, eta gure historia eta gure inguruan gertatu dena ezagutarazi nahi diegu gazteun nola ez, eta gero beti errespetuz joka dezaten, genero berdintasuna ere gogoan izan dezaten, elkarre errespetatu, eta horiek asteburuan joku bidez ez bada dokumental bat ere ikusiko dute hor emakumeek izan duten paperaren inguruan, eta bat eta bestaren aitzakian, eta alba da aizialdian eta lagun artean, oroitzapen honekin erraixago gustora duen erraixago sartzen baitira, bide horretatik egin nahi diegu, ezagutarazi nahi diegu pixko bat historia eta elkar ezagutze hori. Eta gero, Bixente, Kristinak aipatu dizkigu asteburuan izango diren jarduera ugari, pentsatzen dut hoiekin batera, gero beraien artean harremantzeko uneak ere izango dituztela, ez da, elkar ezagutzen joateko, jarduerez gain ere, beraien artean izango dituzten momentu horiek garrantzitsuak izango dira lehen aipatzen zenuten horretarako, ez? Mendik urte batzutara, beste modu batera, beste topaketa klase batzutan ezagutuko, elkartuko dira, eta harreman hori sakontzeko ere garrantzitsuak izango dira, jarduerarik gabeko momentu horiek, elkarbizitza une horiek. Bai, bizton da. Justuki, gu ez gira beti, haien gibeletik egonen, erraiten hau eginen dugu eta hau eginen dugu. Ez izan dira denbora libre batzuk, beraz gure egon lekua Amaiurren da, eta Amaiur horrentzat ere egokia da, egian bahna usteko aujak haien kabuz, haien baitatik besteak ezagutzeko, eta ez bakarrik guk proposatu aktivitateen bidez. Eta ene ustez, aheman gehienak hor eginen dira. Guk ahemanak ulatuko dugu aktivitateekin, baina gero denbora libre horiek albideratuko dute lotura azkartzen. Kristina, aipatu duzu, historia, memoria historiko horrelako gaiak ere, beti izaten da ez, garrantzitsua dela norberak bere iraganaren berri izatea, gero bere kontzientzia edo eraikitzeko, nola lantzen dira horrelako gaiak adin horretako gazteekilen esan dugu, formatuan asmatu zenutela, izen emateekin jakin zenutela, orain asmatu behar dena da jardueren egitura edo formatuarekin asmatzea. Bai. Eta badugu asmoa, behin asteburua pasa eta gero haiei galdera egiteko, balorazioa jasotzeko, ea gustatu zaien eta ea asmatu dugun, baina hori ere izan da taldean, gu
Bixente Baigorriko udaletik heldu da, eta Baztango udalean Euskara zerbitzua, berdintasun zerbitzua, gizarte zerbitzuak eta kultur zerbitzua bildu gara, beraz, 4 teknikari. Eta teknikarietako batek ere aipatzen zuen. Gu ari gara, paperean idatzi da polit gelitzen ari da, baina adin honetako gazteei erakargarri eginen altzaie ordubeteko dokumental bat ikustea, edo historia memorikoaren inguruko azalpenak jasotzea, edo erakusketat ikustea. Eta hortik tiraka, horregatik lotu du gauza bat bestearekin, mendi martxa, erraza, 3 bat orduko bueltaxka bat, bolda poli bat osatu dute, erraxa izanen da, eta bukaeran ikusiko dute bunker bat, eta iruten zaigu, adin horretakoek ez dute ikusi izan, orduan bunkerra ikustea bera ja bada, zerbait berria, eta hori lotua izanen litzake gero erakusketa, baina erakusketa da panel batzuen bidez, eta, holako buelta txiki bat Amaiurren bereanan areto batean, ez dugu oso sakon negi ere egin nahi izan, ez delako erraxa, haien atentzioa erakartzea eta gauza gai horietan, gai sakon horietan jasotzea. Baina, geldituko balira, bizpairu konturekin, gure inguruan hau gertatu zen gerra garaian, eta horregatik sortu zen bunker hau, edo hemen ibili ziren garai batean hainbat emakume gerra garaian eta kontrando laguntzen espioi izan ziren emakume batzuk, horien inguruko nozio pare bat jasoko balute, hori ere bada helburua betetako sensazioa, ez? Dena ez dute segurazki jasoko nahi izango den bezala, baina kontuan hartu behar dugu, 11-15 urte bitarteko gazteak eta gazte txoak direla, eta hori zen alegin egin dugu, behintzat hori, bi oinarri edo zertzela da pare bat emateko, haiek ikus dezaten, non dauden ondokoak ere, ze inguru izan dugun, eta zergatik muga hori, eta zer esan nahi duen, eta holako pare bat jasoko balituzte gu kontent. Bixente, Amaiurren egingo da topaketa, ez dakit, arrazoi zehatzen batengatik aukeratu duzue Amaiur, badago azalpen bereziren bat? Ez, uste dut, praktikoaren aldetik ez, hautatu behar ziren, bastanen ziren egonlekuak identifikatu, eta gero horietako bat hautatzea zen. Gero Kristinako beki jaren du, berdin bastanetik egin dutelako aterpetxearen autua. Bai, Amaiurren bada aterpetxea, 40 launentzako eta kopuru politia irutu zitzaigun, ezpaikenekin zenbat jendek emanen zuen izena. Eta holako parrasta handi bat ez dela izan pentsatuz, 40 kopuru politia zela pentsatuz, aterpetxea hartzea erabaki genuen. Egia da, gero simbolikoki Amaiur oso esanguratsua dela, eta eraberean, inguruan gelitzen da, ez? Baigorrik erratzura segidan eraietuko die, eta erratzutik Amaiurrera ondo-ondoan daude. Hori ere, baina batez ere praktiko aldetik begiratu hartu genuen Amaiurko aterpetxea bai. Paraje zoragarriak ere badira, eta Amaiurtarrek badakigu, segurenik beso zabalik hartuko zaituztetela, ze beraiek ere udan izaten dituzte, Arantzadi zientzia elkarteko indusketatakoak eta aterpetxean, beraz Amaiurtarrak ohituta daude alde horretatik, beldurrik ez duzu izango, ezta? Amaiurtarrekin. Baita berso udalekoak ere, izaten dira Uztailean eitzen da txanda bat Amaiurren, eta ohituta daude, jende hartzera udan, joan etorri handia izaten da turistaz gain, jakina, baina hola udaleku edo bertan egon aldiak maiz izaten dira eta oso ohituta daude, beraz bai, kontent hartuko dituzte gaztetxoak ere eta guk ere pentsatzen dugu hauek ere ongi honen direla, herri tamaina txikia, baina eraberan lehen Bixentek esan duen gizan, bakarrik ibiltzeko ere tarte baten ere neurri politiko herria da eta bai, zentzu horretan pentsatzen dugu hauek zintzo portatuko direla eta ongi joanen dela dena. Ziur baietz. Bixente, izenburuan, atzoko gaurko eta biharko sareak aipatzen dira, gaurkoen inguruan ari gara, etorkizunekoak izango direnen inguruan, sareak saretzen joate horretan, baduzue, ez dakit, egitasmoaren baitan edo aurrera begira, beti ere lehen da biziko ondo aterako balitz, beste adintarte batzuetara zabaltzeko intentzio horik edo? Momentuko ez dugu aipatu adintartea aldatzea. Bai aipatu duguna da bigarren egonaldi bat, deia, martxan jartzen ari gira, taldi honetan bai gohin. Gero adintarteekin, oainik ez dugu beste proiekturik aipatu, eta hori lehen helburua zen gauza sume bat egitea, aski egiskiz, astapenean aipatu ginituen proiektu artearen inguruko proiektuak burutzea eta dena, eta azkenean ez gauza sume bat egin dezagun, lehen asteburu bat, eta
hau funtzionatzen baldin bada, bigarren bat egingo dugu, eta beste urtetan ahabegituko dugu. Eta hori, lehenik adintarte horrekin, eta gero ikusiko nola gauzatzen aldiren berdin beste aheman batzuk, aipatu izan dugu batzuen gure artean ekonomiaren aldetik, lanbidearen aldetik, formakuntzen aldetik ere, balaikela hori bat tiratzeko, baina momentuko hori, asko gira 10-15 urte artekoekin, eta ikusiko nola doazen gauzak. Kristina, oraingo honetan bastandarrei tokatuko zaizu edo bastanaldeko anfitrioi lanak egitea, maila oso goian jartze baldin baduzu, Baigorriarrak urdurituko dira. Hurrengo antolatzeko lana jarriko dizkiozu. Ez dut uste. Nahiko garbi zen gainera Bixentek, esan zegoen topaketa bat da, eta etorriko dira Baigorriarrak etorriko dira, baina hemendik harat joan behar dute gero bastandarrek ere, truke bat da. Berak ere hori nahiko garbi zuen, topaketa honek trukea behartzuela. Eta hortaz urrialdera pentsatu dugu, ja nola ateratzen den lehenbiziko hau ikusiko dugu, baina bastangoak Baigorrira joanen dira bigarren asteburu pasa, beraz pentsatzen dut gisakoa izanen dela nere, eta gure asmo izan litzake ongi ateratzeena, eta gaztetxoak parte hartzaileak gustura egotea, bai, hori seinale hona litzake. Bixente, alde horretatik ezkarik ez daukazu, ezta? Kusiko asteburuaren maila baira. Eta gero entzatuko gira, nire ustez gu ere lehena ibiltzen baldin bada, bigarrenak formatu berdin txaukanen du, berriz hartu gai bat Bastan eta Baigorri lotu zituenak, horrek funtzionatzen baldin badu, eta nire ustez, ikusi behar da gazteak hortaz interesatzen diren, baina nire ustez fondoa edukia baino gehiago, da ere ze maneratan transmititzen diegun, eta erten zuen bezala, mendi martxa batekin transmititzea mugan izan diren historio batzuk, erakargerria izaiten alda, eta guk asmatzen dugun hemen beste eduki bat transmititzea aktivitate berrien inguruan. Eta ustez lortzen alda, pixka bat pentsarketa egon, eta eginen dugu hemen ere zerbait erakargerri. Kristina, ez dakit, bukatze aldera, aipatu ez dugun zerbait edo aipatu nahiko ote zenuken topaketaren inguruan? Ez bereziki, uste dut esan ditugula gehientsuenak, iruditzen zait, elkarrekin antolatu dugu hori bai, Baigorretik etorri da ideia eta asmoa, baina gero lantaldetxoa finkatu dugunean, elkarrekin antolatu dugu, eman diogu format ebiligara guztia adosten, eta naiz eta guk hartu dugun ardura, bastanen denez, hainbat kudeaketaren ingurukoak eta lotzeko hori guk hartu dugun ardura, gero bueltatorriko zaion Baigorrikoei, baina elkarrekin egin dugu, eta hori ere izan da aitzakia politia, gure arteko koordinazio hori, haiek etorri ziren Bizpahiru bileretan Bastango udaletxera, eta 3. aipatu guren, aizue, gu joan beharko dugu Baigorrira, ez etorriko dira beti, eta beste behin joan ginen, eta horrek ere balio du, kontuan izateko zeinen bertan gauden, eta lastima, baina ohitura gutxi xamar dugu joan etorri horietan ibiltzeko, eta zeinen aberasgarria den gure auzokoak ezagutu eta haiekin biltzea, beraz, koordinazio arras politia izan da, eta abiatu dugun honek segida izaten duen, aurten bigarren egiteko aukera baginuke bikain, eta hurrengo urteetan ere honi heltzeko bidea baginuke, horixe da ez, gaurko eta geroko gazte horiek, eta herritar horiek, eta sare horiek, saretzen ehuntzea, oial poli bat osatzen joateko. Mezu Baikor Horretxekin geratuko gara, ondo iruditzen bazaizue, Kristina Urrutia eta Bixente Irigarai, mila esker, Bastan eta Baigorriko gazteburuan izango duten topaketaren ingurukoak kontatzeagatik, eta urrian beste bat etortzen baldin bada, horren inguruko ere landuko ditugu. Eskerrik asko. Gustura etorriko gara, mila esker zuei. Ondo izan. Mila esker. Bai. Eta guk aurrera egingo dugu segituan. Bilintz, zineaz jakin nahi ez duzun guzia. Attention, please, Beñatiturrioz hasi delako ja gauza radiofonikoak egiten. Ordu momentu honetan, oinetakoak ondo ditu, galtzerdiak ere bai, hankautxi dago eta komuneko... Dituzte eta jartzea hankutxiz, programa hankutxik imar da. Areto honetan moketa egon dezakitzatik ekarri zuen izti moketa, doblea moketaren gainean jartzeko. Ez nekilako, baina orain da, doble moketa. Hankautxi jarriko gara. Moketa batek beste moketa anulatzen du, ez? Bueno,
Garbi geratu da ze pelikula zari garen? Gaur, bilintxeen Die Hard. Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. It brings a tear in the mind when I begin. Gaurko egunez zendu zen Lacey Gibson, eta gure lagunen omenez, Chicago inguruan dabiltzan lagunen omenez, bere abesti bat jarri dugu, izan ere Lacey Gibson Chicago blueseko gitarrista ospetsu bat izan zen, Buddy Guy, Son Shields, eta jende askorekin lan egindakoa, Muddy Waters, izen gehiegi aipatzeko. Beraz, Inigo Asensio, Ander Zubiaga eta lagun guztien omenez, gozatu pixka bat Drown in My Own Tears abesti honekin. Lacey Gibson gaurko egunez zendu zelako. That you'll be home soon. I guess I'll drown, oh Lord, in my own tears. But I know it's true. Into each life. Oh, the summer rain has got to pour. Oh, you know I'm so blue. Here without you, it keeps on raining. Oh, more. What key to you? Come on home, yeah. So I won't be right here, you know, all alone, yeah. Lord, if you don't think that you'll be home soon, I guess I'll drown, oh Lord, in my own tears. Come on home, yeah. So I won't be here, you know, all alone. Lord, if you don't think that you'll be home soon, I guess I'll every day. You see somebody doing me wrong, somebody call my baby. Every day of my life, I guess I'll drown, oh Lord, in my own tears. Hey, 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 hey. Ooh, Lord, yeah.
Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Goizero irrifarra. Ahoa, nekea panegarra. Alboa. Adi nagusitasunera iritsi da, arte drama Euskal Laborategiak antolatzen duen aulestiko antzerki topatuko. Urtero, arte eszenikoak euskaraz lantzen dituzten askotariko aktore, zuzendari, antzerkigile eta antzerkizaleak elkartzen dira aulestin, eta 6 egunez Euskal Antzerkigintzaren zentro bilakatzen da Bizkaiko udalerri txiki hori. 18. ekitaldiari atzo eman zitzaion hasiera eta ostiralera bitartean egunez antzerki eskolan klasea jasoko dituzte 16 lagunek eta gauetan askotariko ikuskizunez gozatzeko aukera izango da. Guztiek erantzuna. Ahoa. 18. ekitaldi honen nondik norakoak hobeto ezagutzeko, lehen txinparta piztu eta urte horietan guztietan ekimena auspotzen aritu den eta jarraitzen duen Ander Lipus gonbidatu dugu bigarren kafera. Arratsaldeon eta ongi etorri, Ander. Arratsaldeon eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Bueno, Ander, esan dugu 18. ekitaldia, atzo eman zenioten hasiera, zer moduz? Lehendabiziko ordu hauek? Bueno, ondo, hasierako betiko urduritasun horiek, ikasleak oso urduri zeuden, guk baita ere, ia zemoruzko taldea zen, eta egia esan, bueno, lehen orduak, lehen eguna pasa dugu, lehen ikastaroak, lehen irakasleak, eta momentuz martxa honean doa. Atzo eman zen lehen ikuskizuna baita ere, H Teatroren balbea, eta publikoz ere oso ondo funtzionatu zuen, hurbildu zen, frontoian ari gara ematen aurten emanaldi guztiak, eta bueno, momentuz pozik eta gustora, eta hor ari dira orain ere, lan ikasleak, orain arratsaldean Iñaki Rikartekin ari dira, maskara antzerkia ikasten, eta gero iluntzean, 9:30 emanaldia ikusteko aukera izango dute ikasleek, aulestiarrek, eta Euskal Herriko edozein txokotik hurbildu nahi duen edonork Kulunka teatroaren Andre eta Dorin ikuskizuna. Gogor lanean ari direla ikasleak, aipatu duzu, Ander, horrelakoetan 6 eguneko zerbait itxia eta laburra denean pentsatzen dut ikasleek beraiek ere minutu bakoitza zukutu nahiko dutela, ezta? Jala da. Azkenean, ematen du ezetz, bueno, egia da, 8 ordu dirala egunero, astelehenetik hasita larun batera arte, 6 egun intensoak, baina berez, bueno, profesional mailan ari garen ontzat ere, hala izaten da, gure ensaio egunak ordu asko sartu behar dira, zerbait txukuna nahi badiozu eskaini publikoari, ezta? Eta nik uste dut hori dela modua. Gero egia da oso estimulantea dela, ze kasu hontan gauza eta estetika ezberdinak lantzen ditugu, irakasle ezberdinak daude, euren jakintza, euren ikuspegia, antzerkia edota dantza ikusteko daukaten moduak, eta bueno, nik uste dut hori xurgatzeko oso aberasgarria dela. Eta gero ja zer esanik ez taldea. Taldea 16 pertsonako talde bat daukagu, eta bueno, horre esperientzia ezberdinak bizitzen dira, eta hori ere oso aberasgarria da taldearentzat, ezta eurentzat, aktoreentzat. Ikusita gainera aurten, jende gazte asko apuntatu dela, beti apuntatu izan da jendea gogotsu, baina bueno, gaztetasun horrek ere ematen dio zerbait freskoa eta zerbait interesgarria. Gaztetasuna esaten duenean da 18, 19, 20 urteko jende asko
apuntatu dela batzuk dantzertin dabiltzatenak, adibidez, baina beste batzuk berez baita ere gogotsu antzerkia ikasteko eta antzerkian burua sartzeko. Aurkezpen ekitaldian, aurkezpenaren egunean Ander, arnasgune hitza aipatu zenuten, topaketa hau izendatzerakoan, edo arnasguneak askotan oasi modura identifikatzen ditugu, ez dakit, hori askotan, ez dakit seinale honegia izaten den, hau ote den kasu arnasgune zentzu horretan erabili ote duzuen, edo euskal arte eszenikoen egoera beste bat ote den? Bueno, nik uste dut arnasgunetaz hitz egiten dugunean gehiago hitz egiten dugu euskara elementutzat hartuta edo euskararen egoerari begira, ezta? Ezinbestekoak dira halako topaketak antolatzea sarritan beste hizkuntzek beste hartzen dutelako euren hegemoniatik, ez dakit, beste hizkuntzek hartzen dute beste garrantzia bat, eta batean euskarazko bai zorkuntzak edo euskarazko formakuntzak edo ikastaro horiek galdu pisua galtzen dute. Sarritan gertatzen da, ikasle bat edo bi erdaldunak izan, eta ja ikastaro guztia erderaz eman behar izatea. Orduan, duela 18 urte, hasi ginean hori argi ikusi genuen. Euskara hutsean izan behar zela, eta hori izan behar zela eredua eta hortik abiatu behar ginela euskarazko sorkuntza bultzatzen. Euskara hutsetik. Kontrakoa gertatu zitzaigulako guri baita ere, guk antolatzen genituen nazioarteko topaketak, eta azkenean erderak eta ingelesak, kasuntan espainolak eta ingelesak hartu zuten pisua, eta batean talde hortatik euskaldun pila bat ginen, baina euskarak galtzen zuen indarra. Eta orduan, hortik da arnasgune euskaratik, eta gero zer esanik ez, uste dut, ala uste dut dela, Leharti bai oso eskualde euskalduna da, Aulesti baita ere, hemen euskaraz bizidea gara, euskaraz arnasten da, herri osoan zehar, eta horrek ere ematen dio topaketari lekuak non ematen den balako indar berezi bat. Hortaz aparte, geroia esango nuke zorionez isla hontan edo arnasgune hontan uste dut euskarazko sorkuntzak pisu bat hartu duela eta badagoela. Duela 18 urtea hasi ginean, uste dut ez zegoela horrenbesteko non begiratu edo non ikusi, eta uste dut orain talde berri asko sortu didala, taldeek apostua egin dutela baita ere euskaraz aritzeko eta kitxo, eta euskaraz sortzen dugu, euskaraz egiten dugu, ez dituztela egiten batzuk bai, beste batzuk ez, baina ez dituztela egiten bi bertsio delako horiek, ezta? Jendeak talde berriek apostatzen dute euskara sortzeko, euskaraz egiten dute, eta Euskal Herrian zehar ematen dituzte euren ikuskizunak. Orduan, zentzu hortan oso positiboa da lortu dugun bidea denon artean, eta Aulesti da hoitako isla bat, espazio bat, isla bat, bai, eta baina uste dut beste hainbat isla eta beste hainbat leku eta topagune ere badaudela Euskal Herrian, eta horrek auspotzen saiatzen garela. Akaso, Ander, gaur egun norbaitek ekoizpen bat euskara hutsen egiteko autua edo erabaki hartzen baldin badu, da ikusten duelako posible dela, eta da baitaren neurri handi batean, noizbait, norbaiti, hau da zuei, hori egitea okurritu zitzuelako? Bai, gure kasuan bazegoen, maskaradak bere garaian apustua bakarrik irmoa zuen, euskaraz egitearena, baina antzerki talde askok bi hizkuntzatan egitearen autua hartu zuten. Eta guk argi ikusi genuen, gure garaian ere, antzerkiola imaginarioarekin bi bertsioak egiten genituen, baina ja arte drama sortu genuenean eta batez ere huts teatroarekin batera hasi nintzanean, edo hasi ginean, argi ikusi genuen euskara hutsean egin nahi genuela, eta kitxo. Eta orain da eguna, gure azken emanaldia, adibidez, Hondamendia,
asut eta arte dramakin ematen ari garena. Azken emanaldia Tarbezen eman dugu, Frantzian, goi tituluekin, eta hori izango litzake urrengo borroka, ezta? Zergatik ez, Madrilen edo Parisen edo Istanbulen edo Hongkongen euskaraz eman, euskara eta testua duen antzerki obra bat eman beste herrietan, beste herrialdeetan. Hori izango litzateke urrengo apustua, baina bueno, momentuz guk gure komunitateari, gure herriari mintzatzen gara eta gure herriarentzako mintzatzen gara eta gure proiektuek, gure azkenak adibidez Zaldibarko Luizia aipatzen den ondamendia honek, gure herriaz mintzo da eta hori ere beste autu bat da eta horrekin gabiltzan momentu honetan. 18 ekitaldi, Ander, orain atzera begira jartzen zarenean, 18 ekitaldi hauetako ibilbide hori errepasatzen jartzen zarenean, zer ikusten duzu? Zerkin geratzen zara bide honetan guztian? Nik uste dut alde batetik bere xumean ambizioak ez gaituela irentsi eta jarraitzen dugula proiektu txiki bat, diamante bat balitz bezala zaintzen eta ez haunditzen proiektua eta onja ikusten dugu baukagula eta beste herri batera joango gara. Eta nik uste dut horrek badaukala zerbait indartsua eta hala sentitzen dugu. Herri txiki batean halako apustu bat egitea herriarekin batera. Eta gero atzera begira nik bai sentitzen dut, badago pos bat, nik uste dut zenbat irakasle pasadiren 18 urte hauetan, zenbat jende ari garen kulturgintzan, bai antzerkian, bai dantzan, bai zirkoan, eta zenbat jende irakasle eduki dugun hemen euskaraz antzerkia ematen, ezta? Horrek nahi du esan badagola zerbait, badaukagula zer esan, eta zer transmititu, zer komunikatu. Eta lengua aipatzearren berriz ere, duela 18 urte gogoratzen dut 3 saio eman genituan herrira begira eta tabernan izan zidan. Eta orain eta bata zen bertsolariekin egindako gauza bat, ez zegoen horren saretua euskal antzerkigintza, seguruazki egongo ziren antzerki taldeak, egongo zen euskarazko antzerkia, baina ez zegoen hain saretua. Orain ja asko kostatzen zaigu, ja erabakitzea zer ekarri nahi dugun, zekartzearen denak harriko genuke, ofizioko lagun asko ari dira antzerkia egiten, eta uste dugu antzerki oso ezberdina, horrek gure kultura, gure antzerkia aberasten du, eta hori pozgarria da, ez da? Oain bestalde, baita ere, ikustea oaindik ikasle asko matrikula ireki genunean, ez dakit, 30-35 bat ikasle apuntatu izena eman zuten, denak ezin izan ditugu hartu, baina horrek nahi du esan, badagola baita ere gosea, badagola antzerkian formatzeko interesa, eta hori ere pozgarria da. Orain behar duguna da, publikoa etorrarazi, publikoa ekarri, publikoa etorri, ze horrek azkenean antzerkia ez dago publikorik gabe, eta hortan, papel importantea jokatzen dugu, bai guk egiten ditugun antzerkiekin, eta baita ere komunikabideek, eta baita ere denon artean, erakarri publiko hori antzerkia gauza eder bat izan daitekelako, partekatzeko edozein momentutan, eta ikusgarritasun hori, ikusgarri bilakatu, eta jendea animatzea, euskal antzerkian egiten diren pieza oso ezberdinak eta oso interesgarriak jendea animatzea ikustera. Aipatu duzu, ikasle asko geratu zirela kanpoan, matrikula egin denentzako lekurik etzegoela, aurkezpenan ere aipatu zenuten, alde bat, bizentzutako topaketa dela, alde batetik barrura begirakoa, formazioaren ikuspuntutik edo esango genukena, eta bestetik kanpora begirakoa orain aipatzen zenuen bide horretatik, ez? Mundu horretan profesionalki ari direnez aparte, gizartearen gainontzeko jende guztiari eskaintza hori, zerbait eskaintzea, egiten den hori erakustea, eta horretarako, zuk esan duzu, publikoa ezinbestekoa dela, gauero dauzkazue, ikuskizun ezberdinak, Ander, konta iguzu, zer ikusial izango den datozen gau hauetan Ernestin?
Bai, hala da, atzo hasi ginean, astelenean izan gendun H teatroa, Iñaki Ziarrustaren bakarrizketa bat, Balbea deitzen zena, eta gaur ja proposamen aspaldi ekarri nahi gendun proposamen bat da, Kulunka teatroan Andre eta Dorin, hauek mundu osoan zehar ibili dira, 13 urte eramatzete emanaldi honekin, 800 emanaldi baino gehiago, eta nik uste dut, guk uste genuen, behintzat, ulestira hauek ere ekartzea, Kulunka teatroa ekartzea, interesgarria izan litzatekeela, eta gaur 9:30 nahi duenantzako, Kulunka teatroaren Andre eta Dorin ikusteko aukera izango duzue. Gero ja, asteazkenean, Itziar Maneroren memoria, antzerkia eukiko dugu, antzerki performance bera bakarrik arituko dena, interesgarria, bere lana ez dugu ezagutzen, baina bai iruditzen zaigu jende gazteari ere aukera horiek eman behar zaizkiola, eta hala baliatu dugu, bere lana eta zentzuna genuen, eta gaur, nik behintzat gaur ikusiko dut bere lana, eta ez bakarrik hori, bera irakasle bere bezala ere izango dugu, Kulunka teatroakin gertatzen den bezala, Iñaki Rikartek zuzendu zuen bere garaian duela 13 urte Andre eta Dorin, eta bera ari da orain maskara antzerkia ematen. Gero ja, ostegunean sartuta, Oierzunigak zuzendutako Heresia antzeslana ikusteko aukera izango dugu, hauek udalbiltzan proiektua eraman zuten, beste antzerki talde batzuekin batera, Euskal Herrian zehar ibili dira, eta Oierzuniga gurekin lanean aritutakoa da, asko estimatzen dugun iruindar aktore bat da, eta bere proposamenak badauka zer nundik begiratu, zer ikusi, eta Heresia horrekin Eneko Gil eta Belen Cruz taula gainean berarekin batera ikusteko oso aproposa iruditzen zaigu. Eta gero aspaldiko lagun batzuk etorriko zaizkigu, Metrokoaderroka kolektiboa, zeo zertan dabil, baina ez dakit zertan, antzeslanarekin, hauek ere askotan izan ditugu Aulestin, eta proposamen hau ere interesgarria iruditu zitzaigun, eta bertan taula gainean ibiliko dira, arituko dira baita ere, Edurne Azkarate edo Javier Barandiaran gure aspaldiko lankideak eta lagunak baita ere, eta interesgarria uste dugu dela ostiraleroko proposamen hori. Eta gero ja, lehen aipatutako ondamendia, larun batean izango dugu, Axut eta Arte Dramaren azken obra, Zaldibarko Luizia aitzaki hartuta edo historio moduan hartuta, Zaldibarko Luiziatik partitzen dugu eta bertan hil ziren bi langileen historiatik, eta handik gutxira sartu zen pandemia ere obran zehar sartzen da, eta historia tragikoa, krudela, baina kontatu beharrekoa, Simon Fuxen zuzendaritzarekin eta Arkaitzkan oren gidoiarekin. Eta Euskal Herrian zehar ibili gara, eta zelan ez, hemen Aulestin ere emango dugu, eta gero momentuz oporrak hartuko ditugu, eta udazkenean bueltatuko gara, gelditzen zaizkigun Euskal Herriko plazetan ondamendia hau ematera. Beraz, nik uste dut, zer eskaini badugula, jendeak erabaki dezala zein antzeslan nahi duen ikusi, eta gerturatu dadila Aulestira, herri ederra, txikia, baina bere txikitasunan handia baita ere. Eskaintzen diolako leku bat kulturari, euskal kulturari, euskal antzerkigintzari, eta gu zentzurretan oso eskertuak gaude. Izentzutakoa, Ander, bukatzeko, aipatze duzuna ez, Aulesti horiarekin harreman hori ere bai, zuei Aulestik asko eman dizue, baina zuek ere azegitaraua prestatzen dizuen urtez urte. Bai, hala da, egia da, urteroko lana izaten dela, hau ez da hemen bukatzen, ez gara parakaidista batzuk etortzen garena hemen hau egitera eta listo, urtean zehar ere lan desente egiten dugu Aulestin pentsatzen, Aulestiko programazio guzti hau aurrera eramaten, 6 irakasle, 6 ikasle, eta herrira begira ere, adibidez, nik nire partetik Aulestiko umei klaseak ematen dizkiet, uste dugu beharrezkoa dela publiko bat eraikitzeko
transmisio lan hori egitea, eta, bueno, aulestikin urtean zehar ere kontaktuan, harremanetan jarraitzen dugu beti, eta, bueno, gero emaitzak hor ikusten dira, herritarrak zaintzen duzunean, eta herritarrak informatuta daudenean, eta badakitenean, Anderlipus etorri da, esaten dutenean umeek, gurasoek badakite Anderlipus etorri dela herrira, eta herri txiki horren xarma ere aprobetxatzen dugu, Eta, bueno, gure asmoa behintzat lanean jarraitzea da, momentu zia 20. iristen garen, eta ia gero aurrera egiteko aukerari dugu. Anderlipus, mila esker gaur ere aulestiko antzerki topaketen ingurukoak bigarren kafean topatzeagatik, segi gozatzen eta gozarazten, seinale ona izango data. Mila esker zuei baita ere gonbitea luzatzeagatik, eta nahi duzuen arte edo aste hontan ikusten gara hemen aulestin. Ondo izan! Aio! Aipatu dugu gaurkoa, 1954ko apirilaren 11 izan dela historiako egunik aspergarriena. Edo hori ondorioztatu zutela informatikari batzuek behintzat, eta saioa horrela hasi dugunez, esanez zein izan zen historiako urterik egunik aspergarriena barkatu, amaitu nahi nuen kontatuz zein den historian gertakari gehien biltzen dituen eguna. Eta ez da egun zehatz bat da, baina ez urte batekoa. Ikusi dut, ikerketa bat egin dutela CNN edabideko ikerlariek, eta ondorioztatu dute urriaren 3 orokorrean, historian oso egun horrela indartsua izan dela, gauza asko gertatu direlako historikoki urriaren 3 adibidez. Nigeriak independentzia lortu zuen Frantziatik. Urriaren 3 Irakek independentzia lortu zuen Britainia handitik. Urriaren 3 ekialdeko eta mendebaldeko Alemania batu egin ziren, Bigarren Mundu Gerra ostetik zatituta egon ostean, edo urriaren 3 jende ezagun asko jaio eta hiltzen, adibidez, Buddy Guthrie musikaria. Tordoan pentsatu dut, mundu mailan agian urriaren 3 bada historikoki oso garrantzitsua, eta pentsatu dut, baina gurean? Eta hasi naiz ikertzen, eta badakizu urriaren 3 guretzat ere oso garrantzitsua dela. Zer, kaso hankasartzen ari niz barurain, zergatik? 1994ko urriaren 3 Goenkale telesaia estreinatu zutelako. Konponduko du erobiltzen bada, zenbatero bilakatzeko. Eta ez hori bakarrik. 2011ko urriaren 3 Joseba Sarrionandiak saiakera arloko Euskadi saria irabazi zuen. Ara, hori ere bai. Beraz, gaur, apirilak 11, historiako egunik aspergarriena da. Baina, lasai, urtea joan eta urtea etorri, eta egunak joan eta egunak etorri, iritsiko da eta. Egunik zirrarragariena. Urria urruti dago, baina gu hementxe egongo gara bihar gauza garrantzitsu eta politiak kontatzeko, beraz, etorri gurekin kafea edo txampaina edo ura nahi duzuena hartzera, hementxe egongo gara eta zuen zai. Eskerrik asko eta bihar arte guztioi. Keep calm and bigarren kafea.